Jai guztizetan, denbora guztizen, ametik gara joaten die, 40 minutu eurek azegoteko. Familize dire, presoan familize. Beste batzuk, ezin da betorri, danantzako, sendizentzako, barruen dauzenantzako, da etorri ezin da berantzako. Eurentzako! Apirilaren 27. Zelan joa zuo zuloan, amak argalei zauzela dinon arren badakit. Ondo zauzela, betikoa zarela, bai. Kilometroak gaingen duzen batean, eta zenbat gau